Haze guraldi. Bueno, hau ja anuntzioa zan horretik, Hemen, baitzu, oia aurretik ikusten da, zuen sozioak urkok eta... Urko aristik esan altzun, eurien gozula bai. egia da bai. Esan zeban, boni, ari entzun ontzua mentzet. Hala, ona, gaina, fenomenoa da, ura. Baina erosketak egiteko ez dakit banik, deserosoa kaso. Bai, ez da ona, ez da, hau saltzaileanako eta goztaileanako ez da ona, hau. Gaur aterkia derrigorrezkoa. Derrigorrezkoa da, ezilik aguarik inora korri du. Umea tapa eginda, euritakoak eskuetan, derrigorrezko tresnak gaur ez da? Bai, derrigorrezkoa, bai, gaur. Pentsa dugu, iguale, aguanteko lapurtxu bet, baina gauen ez dago aguanteko, zebez da. Zuri ondo datorkiztu gehiago saltzeko inetakoak edo zer? Hanka guzti bali maitu igual, botak salduko ditu ez dakit. Bota parea salduet, bain, ja, bezeroa zan. Bai, Frantzia aldekoa da, eta bota jantzita ezken, da beste pare bat eman da bai. Eguraldiak eraginik baldu? Bai, izaten du, probatzeko eta komplikatu xua, baina, arkupean tokatu zait, beraz ez nago hain gaizkire, Dotore behintza bazaudete, Bueno, bakizu, esaten du egiputxak oso dotore gara, eta hoi izango da, ala? Zu etxetik atera zara euri gabe eta bapatean euriak harrapatu zaitu. Bai, egia da, bai. Atea gara Tolosatikan, Zortzitarritan, Tolosatik etorri autobuzkara bat, eta honea ailatzean, bebi, esan du, oke hozi, eta benaz, aizea de, behar gorretzen diu, eta... Horrekan denda batera goian zarete, horrelako xira bat erostera, ez da? Horix, bai, lau hemen gadeti, hiru gozitu, beste gaterkia bat zeuken, eta... Hiruen arten, Eta eguraldiak eragiten aldu erosketak egiterakoan? Bueno, ez. Nik usten dut, ebikatik osi bardona egoziten do. Guretzako eguzki hobeto. Txakolina erateko eguzki hobeto. Hobeto sartzen da, ez da? Bai. Eta jendea gutxiago animatzen da horrelako eguraldiarekin, ala, animatzen da baita ere? Bai, animatzen da, bai. Lo que pasa que holako eguraldiagaz, igual edadeko jentiek eta atzerak izun gehiago edo. Hau, ona da, txagarna atea hon, da tripai batzu jana, marrateako, trakil, da, zetzu petzatzen zuri hori? Hortarako ere ona da, eta Gernikako azokoa ez da? Jateko eta xapelak. Hau, daneago, hola, trizia, osea, igual dixekin. Baina, daneak, personia bine, deda bateko eia, daneak eixena hutsuta otega. Eusekin, edurrekin, aiziekin, da, eusekin, daneak eutsuta. Ikusten dut hemen aterpean zaudetela zer reuria arituelako edo zer? Bai, umiekin gara azkenean eta ez dago giro kanpoan ibiltzeko. Goizan ez altzara konturatu euria ari zuela edo? Ez da izen, etxatik urtetan ez da izen, eta justu natorra eta harrapezu hemen danak. Bueno, goiti beraino denak tapatuta behintza bazaudete. Apurrupai. Aterkia derrigorrezkoa, ez da? Bai, gaur bai. Beste urteetan beti izan dugu hori eguzkie, baina urtean ez da bez. Eragiten aldigu horrelako eguraldiak erosketak egiterakoan? Nik uste bai ez. Azte eguraldia? Hori da lastimie, aste guztiro nahi, hau inoin. Zuei asko eragiten aldizu euria egitea? Bueno, jenti dena atzeratzen dugu honek. Bai. Eguraldia zekaiskarra gaurkoa edo? Ez, oso ona. Ona zuretzat? Oso ona, jentek itxitxo etorko da, hobeto. Bueno, aterpian ibili, Bale, Tabernan badade. alein duko naiz. Gora ba! Venga, pasa, gerarte. Agor.